Kaixo, Ase Luzarra idazlea nozue, eta oraingoan lurrean hasiak dakarkizuet, iraultza eta zigorren azken abentura, usta garaia eta katuak jandako eta gero. Kasu hontan, gure bikizek Argentinara joango die, amaren lenguzina esetuten, Junin de los Andesen. Eta hor, ba, beste realitate batega zingo daue topo, esetuko daue Maputzen realitatea, hango komunitate bat esetuko daue, eta batez be, han ondino bizirien gatazkak eta gure kolonizazioaren eta extraktibismoaren ondorizuak abentura, espero, zierraragarri batean. Eta, disfrutaizuet.